bestela, ez ikusten nola bestela. Bai. Bat, bi, eta hiru. Behin betiko, sinple bezain tinko, ez dugu etxiko. Behin betiko, simple bezain tinko, ez dugu etxiko. Etxean eta kalean, berdin jolasean, eskola lanean, borrokan eta taldean, dakitenek erabiliz ez dakitenek ikasiz. Herri bat osaturik euskaraz nahi dugu bizi. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera. Martxan jarri da, nere Herria, euskaraz Euskal Herrian. Berriz, hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera. martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herrian. Oso! Venga, txalo. Ez ze kuadrilla dauken guai, mukemen. Eta azte honetan gauza pila dauzko bitxeko, baietz? Bihar zein bardeu, bihar zospatu bardeu. Sam, ze jan bardeu? Txorixoa. Zue jaten du, dala! Aurten berriz baina, txokolatea jan bardeu? Atxalden igual, bai. Erros? Erroskila. Ah, Erroseko